Niretzat oso marka interesgarria eta aldi berean misteriotsua da Arkoiris komunitatera gerturatu ziren pertsona hoien motivazioak edo eta horren inguruan aritu nahi zikertzen azken urteetan eta azken finean ba, bueno, horrek eraman nau prozesu honetara izan dela pelikula usortzez eta prozesu horretan ba, jundira gehitzen pertsona asko, oraintxe lantalde handi bat, kamera aurrean eta kameratzean, eta pertsona horiekin guztiekin ari naiz partekatzen prozesu hau, eta horrek sortzen dizkigun zirrarak, eta hori da pixkate nere asmoa, ez? Hortik sortzea pelikula bat, eta horren ikan ba, ikustear dago ze forma hartuko duen pelikula horrek. Komunitatetik pasatako pertsona asko oso gertukoa dira, nere gurasoak barne, baina ez beraiek bakarrik, baizik eta beste pertsona asko ere egon direnak nire izan oso presente. Eta orduan ba, bueno, oso eskura zeuden eta oso erresa izan da hortikan ikerketa egitea, ez? Eta nik uste dut hor baitare lagundu nahuela nire lekua bilatzen hor distantzia, gertuko distantzia horretan, ez? Ez hainbeste bilatuz begirada igual neutral eta objektibo bat distantzia urrunago batetatik, baizik eta bueno, ba, baitaren ere burua hor leku oso emozional batetan jartzen pertsona hoiekin daukan harremanean, ez? Alde batetik sekuentzia asko fikziokoak, baina gero badau parte bat benetazko hau. Orduan hori lortzeko, ba, esperientzia batzuk eukitzu guemen, ba, nahiko intensuak eta oso politxak.